aitak ere gustoko zituen izugarri, eta nahi genuen momentu xume bat eta era kasero batean bere urte hurrena aste honetan, pasaren astean izan zen, eta danak elkarrekin gune bat izan gogoratzeko Angelen irudia eta Angelen ikastolarentzat suposatu zuen guztia. Abesbatza egun batetik bestera ere konbokatu dugu, eskerrik asko etortzeagatik, eta kanta bat eskainiko